Oinazea era askotakoa izaten da. Tankera asko hartzen ditu lur honetan zorigaitzak. Ostadarrak bezala, osorik hartzen du zarigaitzak ere odaierz zabala, ostadarrarenak bezain ugariak ditu koloreak eta ark bezain desberdinak, baina aresen modura elkarri estu lotuak. Ostadarrak bezala osorik hartzen du zorigaitzak ere odaierz zabala. Baina nolaz atera dut nik edertasunetik itxustasun mota bat. Nolaz bakearen itunetik oinazearen pareko ideia. Baina nola gaitza etikan ondiaren ondorio baita, ala jaiotzen da pozetik ere naigabea. Edo iraraneko zorionaren oroitzapena gaurko estura da, edo gaur diren agoniak izan ahal izan ziren estasietan dute jatorria, ega eus dut bataio izena, abizena ez dut aipatuko. Alabaina, ez dago eskualde honetan nire arrasoen oinetxe ilungerisa baino dorre oragarriagorik. Ameslarien arrazakoa dela esan izan dute gure leinuaz, eta xehetasun harrigarri askotan, familiaren etxearen nolakotasunean, egongela nagusiko freskoetan, logeletako tapizetan, armategiko pilare bat zuen zizenlanetan, eta, batez ere, antzinako margolanen galerian, liburutegiaren estiloan eta, azkenik, liburutegi horretako edukien bitxikerian, bara uste hori frogatzen duen nahiko lekukotasun. Gela horrekin lotuak dauden nire lehen urteetako horritzapenak, eta hango liburuekin, liburu horiez, enaiz gehiago mintzatuko. Hantxe hil zen gure ama. Hantxe jaio nintzen ni. Baina alferrik da esatea lehenagoen nintzela bizi izan, ez duela harimak jaiotzaren aurreko izaterik. Ez diozue. Ezin hasiko gara orain auzi horri buruzko eztabaidan. Ni arrunt sinetxita nago horretaz, baina ez, tiok besteri ezer sinetxarazi nahi. Bada, nolanahi ere, airezko formen oroitzapen bat begi espiritual eta esanguratsuena, soinu musikal baina tristeena, galduko ez den horretzapena da, itzala bezalakoa, lausoa, aldakorra, zehazabea, ziurtasunik gabea, eta itzala bezalakoa, orobat, itzalaz bezala hartaz ere ez painaiz libratuko nire arrazoiaren argitasunak dirauen artean. Ela horretan jaio nintzen. Ezereza iduri arren ezereza etzen gaun luzetik bat batean maitagarrien lurraldean esnatu nintzelarik, irudimenezko jauregi batean, monasterioetako pentsamendur eta erudizioaren eremu zabalean, ez da harritzekoa txundituta eta gogo biziz begiratzean eure ingurura, haurtzaroa liburuetan aferrik galdu urta gazetasuna ameskerietan xautu izana, baina harritzekoa da, urteak joan da, heldutasun beteak nola aurkitu ninduen oraindik ere gurasoen etxean, miragarria da nola koretena gertatu zen nire bizi iturrietan, miragarria zenbateraino irauli zen nire pentsamendu arruntenaren nolakotasuna. Mundu honetako errealitateek ikuskarien gisara baino eninduten unkitzen, eta ametsen munduko ideia eroak, nire eguneroko izatearen gai ez ezik, izatea bera bihurtu zitzezkidan, izate osoa eta bakarra. Berenize eta ni lehengusuak ginen eta elkarrekin hazi ginen nire gurasoen oinetxean. Baina ez ginen modu berean hazi, ni osasungabe eta tristuran murgilduta, harina graziaz beterik eta energiaz gainezka ura, mendialdeko itzulia zenarena, nireak, klaustroko ikasketak, ni neure bihotzaren baitan bizi nintzen, eta guzti zemana, gorputzez eta harimaz, meditazio sakon eta garatzenetara, bizitzan arduragabe mugitu zura, bidean sortzen zitzaizkion itzalak edo ordu bele egodunen ies isila batere gogoan hartu gabe. Berenize. Haren izena aipatzen dute. Berenize. Eta izenaren soinuarekin, ehunka ernatzen dira memoriaren hondakin ilunetan oroitzapen asaldatuak. Ai, zenen bizia geri zaidan orainaren irudia, zorion eta pozezko lehen egun haietan bezalakoa. Oi, edertasun zoragarri eta dala ere fantastikoa. Oi, arnengo zuaisketako silfidea. Oi, iturri haietako nailadea. Eta gero, misterioa eta izumena da gero dena, eta kontatu beharre litzatekeen istorioa. Eritasun batek, eritasun hilgarri batek, hartu zuen Berenize, Simunaizearen erasoak bezala, eta begiran engokiola, aldaketaren espirituak astindu zuen, adimenean, ohituretan eta izaeran barneratu zitzaion, eta modurik sotil eta ikaragarrienean, nortasuna bera erena hasi zion. Ai! Suntsitzailea joan etorrian zebilen, eta biktima. Non zen biktima? Enuen ezagutzen, edo enuen jada Berenize bezala ezagutzen. Nire lehengusuaren izaera moral eta fisikoari halako nahasmendu izugarria eragin zion aurreneko eritasun hilgarriak beste asko ekarri zituen ondotik.
Bere nolakoan denetan penagarriena eta tematuena zena aipatuko dut, epilepsia moduko bak, behin baino gehiagotan trantzean amaitzen zena, iaia zereztea zirudien trantzean, eta maiz oneratzeko modua harrigarri gogorra izaten zuena. Bitarte horretan neure gaitza ezin dudala bestelako izenez deitu esan baitidate, neure gaitza bada ikaragarrizko lastertasunaz ari zitzaidan areagotzen, eta denborarekin monomania bihurtu zen, forma berria eta ezaikoa zuena, unetik unera indartzen zena, eta, azkenean, ezin ulertuzko moduan menderatu ninduena. Monomania hori horrela izendatu behar badut, psikologiaren jakintzak arreta deritzan adimenaren tasun horren suminkortasun gaizto bat zen. Litekeena da ez ulertzea, baina beldur naiz, izan ere, irakurle arruntari interes intentsitate nervioso hau adieraziko dion beste modurik ez ote den izango, zerenaren eraginpean, neure kasuan behintzat, teknikoki ez mintzatzeagatik, meditazioaren ahalmenak unibertsoko objektu arruntenen beak eta zarduratzen baitziren, eta bete-betean haietan murril, arreta guztia liburu baten ertzeko txikikeiaren batean edo tipografian ipinita ordu luzen ekagabeetan hausnarrean aritzea, liluratuta geratzea, udako egun oso batez ia tapiz bat edo lurra zeharka jotzen zuen itzan bitxi bat iso, gau oso batez lanpara baten sugartenteari edo su baten txingarrari begira egotea, lore baten urrinarekin egunetan, eta egunetan ametsetan aritzea, hitzarrunten bat beti bat errepikatzea, harik eta hitzagen soinuak errepikatzearen errepikatzeaz, adimenari ideiarik batere adierazten etzion arte, gorputzaren gelditasun erabateko, luze eta tematiaren bidez mugimendur edo izate fisikoaren zentzuak orogaltzea. Alakoxeak ziren arrarokeria arrunt batzuk, ez kaltegarrienak, antzekorik izan den arren ezin analiza edo esplika daitekeen adimenaren ahalmenen egoera batek sortuak. Baina enazazue oker ulertu. Berez, utxala ziren objektuek sorrarazten zuten arreta desegoki, zorrotz eta gaiztoa, ez nahastu behar, nolakotasunari dagokionez, gizaki orok duen hausnarrerako zaletasunarekin, batez ere irudimen biziko pertsonek duten horrekin. Era berean, etzen, lehen unean pentsa daitekeen bezala, muturreko egoera bat zaletasun horren gehiegikeria edo, aitzitik, funtsean zen berezia eta desberdina. Lehen kasuan, ameslariak edo zaleak objektu normalean ez utxal batek erakarri duelarik aresek sortutako ondorio edo iradokizunen nahasmenean, iskana, bogotik bazertzen du oharkabean delako objektua, harik eta sarritan atseginkeriez betea den ameskeria hori amaitzen denean, inzitamentuma edo gogoeten lehen kausa, osorik desagertu edo ahaztu zaiola konturatzen den arte. Nire kasuan, lehen objektua utxala izaten zen beti baina nire begiratuaren oztasunaren ondorioz, garrantzi desitxuratua eta irreala izaten zuen. Dedukzio gutxi egiten nuen, edo batere ez, eta haiek eresetaz itzultzen ziren jatorrizko objekturak beren ardatzera. Hausnarketak ez ziren inoiz izaten, inoiz ez, atseginak, eta ameskeriaren amaieran, lehen kausak, begien bistatik galdu ez ezik, iritsia izaten zuen gaitzaren ezaugarri nagusia zen interes natura zaindiko eta gehiegizko hori. Izpatean, nire kasuan gehien lantzen zen adimenaren ahalmena, lehen esan dudan bezala, arreta izaten zen, eta ameslariaren kasuan berriz espekulazioa. Garai hartan irakurtzen nituen liburuak berez nire nahasmena larriagotzen ez zuten arren, nahasmenaren beraren nolakotasun fantastiko eta lotura gabearen parte ziren, eta ez txikia gainera, ikusiko denez. Ondo gogoan ditut, besteren artean, Coelium Secundus Curio italiar noblearen de amplitudine beati regni dei, San Agustinen jainkoaren iria lan handia, eta Tertulien oren de Carni Christi, azken horretako esaldi paradotxazko batek, mortus esei filius, credible, esquia inetum est. Et sepultus resurresit, fertun esquia imposibile est, osorik hartu zuen nire denbora, ikerketa neketxu eta alzarreko aste askoan. Ikusiko da hortaz nolako antza zuen nire arrazoimenak, utxalkeriek bere orekatik aterarazten zutelarik, Ptolomeo Alzaiztok aipatzen duen itsas arkaitzarena, ura ere, giza bortxaren erasoak gogor errasistitu arren, eta oro bat, uraren eta haizearen haserrealdi bortitzenak, amuluzuri deritzan lorearen ukituarekin baino ez baitzen ikaratzen. Eta naiz, eta, pentsalari arduragabeari dudarik gabeko gauza irudituko bidez zaion eritasun zoritxarrekoaren ondorioz, berenizeren egoera moralean sortu zen aldaketak parada ezin hobea eskaintzen zidala esplikatzen saiatu naizen hausnarketa bizi eta ezaiko hori lantzeko, halakorik ordea ezen batere gertatu.
Nire gaixoaldiko tarte argietan, Berenizeren zorigaitzak, izan ere, min ematen zidan, eta bihotzeraino bainuen sartuaren bizitza gozo eta erosoaren ondamen erabatekoa, iraultza bitxiura hainbapatean gertatu zen modu harrigarriaz gogoetan aritzen nintzen, sarritan eta minduta. Baina gogoeta horiek, ez ziren nire gaitzaren nolakotasunari zegozkionak, aitzitik, nirearen antzeko egoeran gizaki arruntari bururatuko zitzaizkiokeen modu berekoak ziren. Nire nahasmenak bere izaerari leial, Berenizeren egoera fisikoaren aldaketa garrantzitsu baina bai deigarriak nabarmentzen zituen, haren nortasun pertsonalaren itxuraldaketa bitxi eta asaldagarria. Bere edertasun paregabearen egun argitsuenetan, ez dut uste Berenize maite izan nuenik. Nire izatearen bitxikeria arraro hartan, nire sentimenduak ez ziren inoiz izaten bihotzekoak eta nire gerinak adimenekoak izaten ziren beti. Goizean goizeko grisean, basoko eguerdiko itzal korapilatuetan, liburutegiko gau isiltasunean, Berenize igaro, eta nik enuen ikusten Berenize bizia, armasa hartzen zuena, ametsetako Berenize bat baizik, ez lurreko izakia bailitzen, lurrari atxikia, haren abstrakzio baten gisara baizik, ez mirestekoa baina azertzekoa, ez objektu maitagarri, aitzitik, espekulazio ulergaiz, baina nahasi baterako gai. Eta orduan, ardarka jartzen nintzen haren aurrean, eta zurbildu egiten nintzen inguratzen zitzaidanean hala ere minaren minez, haren egoera eroria eta tamalgarria deitoratzen nuelarik, gogoan izaten nuen luzaroan maite izan ninduela, eta, une gaizo batean, ezkontzaz mintzatu nintzaion. Ate baten kolpeak distraitu ninduen, eta, berriz begiratu nuenean, alde egina zen Berenize gelatik. Baina nire adimenaren gelan hasitik ordea, handik ez zuten, alde egin, eta ez zuten alde egingo, hortzen mamu zuri eta beldurgarriek. Ez hortzen azaleko arrastorik, ez esmalteko itzalik, ez ertzetako akatsik, irribarre pasakor hartan ezertxo etzen izan nire oroimenean irarrita geratu etzenik. Orduan baino argiago ikusten ditut orain. Oetzak. Hemen zeuden, eta han, eta leku orotan, ikusgai eta ukigai nire aurrean, luzeak, estuak, eta zuriegiak, ezpain zurbilak haien inguruan bihurrituta, aurreneko mugimendu izugarriaren unean bezalaxe. Indar bete-betean gaineratu zitzaitan orduan nire monomania, eta antzerrik borrokatu nintzenaren eragin bitxi eta eraman ezinezkoaren kontra. Kanpoko munduko objektu ugarietatik, hortzetan baino ezin nuen pentsatu. Irrika suarrez, desiratzen nituen. Haien behaketa utxera bildu zen bestelako ardura eta zaletasun oro. Haiek bakarrik nituen adimenaren begietan, eta haietxek, beren banakako izatean, bihurtu ziren nire adimenaren jardunaren funtsa. Era guztietako argietan behatu nituen. Jarrera guztiak arrarazi nizkien. Haien ezaugarriak aztertu nituen. Haien berezitasunen gainean aritu nintzen hausnarrean. Haien nolakotasunaren aldaketan pentsatzen jarduten nuen. Ikara egiten nuen irudimenean almen sentikorra eta kontzientea, eta, baita Espainen laguntzarik gabe ere, adierazpen moralaren gaitasuna egozten nienean. Arrazoiz, esan izan da mademoiselle Saiez, ketus espasetaien de sentiments, ni Berenizez, arrun sinetxita bainingoen keteutes ez densetaien desideez. Desideez. Horra erraustu ninduen pentsamendu burugabea. Desideez. Horixe zen beraz, halako eromenaz gutiziatzen nuena. Iruditu zitzaidan haien edukitzeak beste ezerketzidala bakea itzuliko, haiek bakarrik ekarriko zidatela berriz arrazoi, eta horrelaxe bildu ninduen iluna barrak, eta gero iluntasuna etorri zen, eta geratu zen, eta joan zen, eta eguna berriz argitu zuen, eta bigarren gau baten lainoak hasi ziren berriz inguratzen, eta gela bakartian eserita jarraitzen nuen oraindik, eta meditazioan murgilduta nengoen oraindik, eta hortzen mamuak bere nagusitasun ikaragarrian jarraitzen zuen oraindik, gelako argi eta itzal aldakorren gainean balebil bezala, nabarmen eta gorrotararri. Azkenean garrasi batek ikara eta atxekebezkoa iruri urratu zituen nire ametsak, eta gero horizilune baten ondoren, ahotsa saldatuen hotsa entzun zen, eta, hotsadekin nahastuta, pena edo oinazezko intziri isilak. Altxatu nintzen esalekutik, liburutegiko ateetako bat zabaldu, eta neskame bat ikusi nuen onduko gelan, malkoetan blai, eta ark esan zidan Berenize. Berenize ez zela jada.
Epilepsialdi batek jo omen zuen goizean, eta orain, gaua iristean, gertu zeukan hilobia eta eginak ziren liburutegian eserita aurkitu nuen neure burua bakarrik berriz ere. Amesna hasi eta estugarri batetik esnatu berria nintzela irudi zuen. Banekien gauerdia zela, eta banekien eguzkia sartu zenetik lurpean zetzala beren ize. Baina bitarteko aldi goibelaz ez dut gogoramenik, ez behintzat gogoramen zehatzik. Izumenak betetzen zuen hala ere denboraldiaren oroitzapena, eta izumenare ikaragarriagoa zen lausoa zelako, eta, ambigua zelako, handiagoa zen beldurra. Horri beldurgarria zen nire izatearen liburuan, oroitzapen nahasi, lazkarri eta ulertezinez osorik betea. Saiatu nintzen oroitzapen haiek dezifratzen, alferrik ordea, zeren joandako soinu baten espiritua nola, alaxe sumatzen bainuen belarrietan, behin eta berriz, emakumezko ahos baten oihu zorroz zulatzailea. Gauzaren bat egin nuen, baina zer ordea? Ozen egin nuen galdera, eta gelako oihartzun disuxurlariek erantzun zidaten, baina zer ordea? Lanpara bat neukan ondoko mailan, eta kutsatila bat hartatik gertu. Ez zuen aparteko berezitasunik eta sarritan ikusian nintzen, familiako sendagilearena baitzen, baina nola iritsi zenara, nire mahai gainera, eta zerratik ikaratzen nintzen begiratzen nuenean. Haiek ordea ez ziren kontuan hartzeko gauzak eta azkenean liburu baten horri irekietan ipini nituen begiak, eta azpimarraturik ageri zen esaldi batean. Eduzaiak poetaren berezi baina bakunak ziren. Dicebant mis odales y sepulcrum amicae visitaren curas mea sali quantulum forele batas. Baina zergatik hitzaiek irakurtzean, laztu zitzaizkidan buruko hileak, kolpearin bat entzun zen liburutegiko atean eta hilobitik aterea baliz bezain zuri, zerbitzari bat sartu zen hankapuntetan. Izumenak erotuta zekartzan begiak eta os dardartzi, lakar isil-isilaz mintzatu zitzaidan. Zer esan zuen? Esaldi puska batzuk entzun nituen. Gaueko isiltasuna urratu zuen garrasi ikaragarri bat aipatu zuen, nola elkartu ziren zerbitzariak, nola ibili ziren hotsaren jatorriaren bila, eta haren hitzak ikaragarri argiak bihurtu ziren orduan, isilka mintzatu zitzaidanean hilobi bortxatu batez, ilantziz, estalitako gorpuz, besitxuratu baina oraindik armasa hartzen zuen batez, taupadaka oraindik bizirik. Nire arropak seinalatu zituen, lokatzez beteta zeuden eta odoleztatuta. Nik enuen hitzik egin, eta zerbitzariak eskua hartu zidan gozo-gozo. Giza azazkalen arramazkak ageri zituen. Hormaren kontra jarrita zegoen zerbait seinalatu zidan. Zenbait minutu zegoen nintzen ari begira. Hala bat zen. Oihuka, mahaira inguratu eta mahai gaineko kutsatila hartu nuen. Baina ezin ireki nuen eta nire dardarrikaretan, ihes egin zidan eskutik eta astun erori zen, eta mila puskatan hautsi zen, eta handik, zarata handiaz, horz zirugiazko zenbait tresna atera zen, eta haiekin nahasirik sakabanatu ziren lurrean 32 gauza txiki, zuri, boli tankerakoak.